Egun on guztioi, eta eskerrik asko gaur Musikagaz Fest 2026 jaialdiaren aurkezpenera etortzeagatik. Pozik gaude, aurten nere ekimen hau gure herrian antolatu ahal izeteaz, eta ilusioz partekatzen dugu aurtengo edizioaren berri. Argi daukagu zer dan Musikagaz Fest, euskal musika sortzaile gazteei espazioa ematea. Plaza bat, agertoki bat, eta batez be entzungo dituen herri bat. Euren proiektuak martxan jarri edo sendotzeko aukera izatea da helburua, eta aldiberien gure kale eta guneak sormenaren eta musikaren topagune bihurtzea. Jaialdi honek beste ardatz garrantzitsu bat ere badu euskara eta kultura elkarrekin bizitzea. Euskaraz sortzen, abesten eta adierazten duten gazteei ateak zabaltzea ezinbestekoa da, eta Musikagaz Festek horretarako aukera ematen dau. Euskaraz bizitzeko beste modu bat eskaintzen dugu, naturala, partekatua eta kulturaz betea. Horrelako egitasmoek elkarlan instituzionala behar dute oinarrian. Amorebieta Etxanoko udalak, Bizkaiko Foru Aldundiak, Gerediaga elkarteak, musika bulegoak eta Zornotzako gazteak elkarteak elkarrekin egin dugu bide hau. Guztien arteko lankidetzari esker, beste urte batez jaialdi sendo eta gertukoa aurkezten dugu. Aurten gainera, etxeko artistak ere izango ditugu protagonista. DJ Redmal, DJ Isma, Javi Castaño, Usuek Erexeta taldeko musikaria, eta Jonka sarituko dira. Azken honek, jaialdiari amaiera emango dionez. Arro gauz, haue guztiei agertokia bat eskaintzeaz eta haien lana gure herrian ikusteko aukera eskaintzeaz. Eta berrikuntza gisa, APP bat ere martxan jarri dugu. Talde guztien deskribapenak eta haien musika entzuteko aukera izango dira bertan. Gainera, kontzertuen ordutegiak eta kokalekuak kontsultatzeko eta norberaren egitarau pertsonala antolatzeko balioko dau. Jaialdia, gertutik eta modu erosoan bizitzeko tresna erabilgarria izango da. Amaitzeko, larun batean Musikagaz Festera bertaratzeko gonbidapena luzatzen dotzuet. Gure gazteen talentuaz gozatzeko, euskera sustatzeko eta batez be euskal kultura elkarrekin partekatzeko. Eta gaurkoan hainbat pertsona dekoguz hemen adituak eta protagonistak eurek diez, batez be, eta Beñateri, Emongotzetitza, Ruth Manzanori eta Landa Arguarrotxenari bebai. Bai? Zuek, gero egiten duguz galderak igual, Eskerrik asko Ainhoa eta bertaratu zarien komunikabide guztioi, nik askorik enaz luzatuko gehiena esan dago eta gero Rutek atzetik seguruenik izaztasun asko emongo dauz. Nik Durangoko azokaren izenean, Gerediaga elkartearen izenean, baina Durangoko azokaren izenean, gure poza eta eskerrona adierazi nahi dut. Era honetako ekimenek erakusten digutelako, Durangoko azokak zerbaiterako balio duela, ezta? Durangoko azokan ahalegintzen gara euskarazko sortzaileak zaharrak eta berriak ikusarazten, gure herrian ere oraindik ikusaraztea behar dutelako, baina gero behar da zirkulo hori ixtea, eta zirkulo hori ixten da herrietan sortzaile horiei lekua egiten zaien momentuan. Eta, horrek asebete egiten gaitu eta pozez eta eskerronez bete proiektu honetako partizateko aukera daukagurako gainera. Eta harreta jarri nahiko nioka, Ainhoak esan dako berba batzuiz, esan du plaza bat eta toki bat eskainiko dela, baina esan duena da baita ere entzungo duen jendea jarriko dutela, herritarrak egongo direla, kontzertu horiek ikusten, eta hori da euskarazko sorkuntzak behar duena. Bere herrian, euskarazko sorkuntzak ez dauka behar beste hartzaile, eta beti egiten dugun galdera da, ez da zer da lehenengo arrautza eta zer da lehenengo goioa ala arrautza, zelan izango ditu hartzaileak eskaintza ganon askorik ez badago, eta hauxe da bidea, ganon asko eskaintza bat, izen honak, kartel hon bat, baldintza honetan antolatuta, hartzaileek ganoraz hartu ahal izan dezaten eskaintza guzti hori. Orduan, eskerrik asko eta kartele ederra da eta disfrutatu. Bale, eskerrik asko denoi, eskerrik asko Amorebieta Etxanoko udalari eta eskerrik asko Gerediaga elkarteari. Musika bulegoaren helburuetako bat da euskal musika sektoreari ikusgarritasuna ematea. Eta balioan jartzea euskal musika hori.
sortzaile berriei ere aukerak ematea, eta profesionalizazioa bultzatu. Eta horretarako musika bulegoak hainbat jarduera eta hainbat ekimen antolatzen dauz urtean zehar, eta helburu horrekin sortu zen da protopaketa, Gerediaga elkartearekin orain dela 7 urte hasi ginen abentura hori. Da protopaketa horretan, 10 talde aritzen dira zuzenean, 41 programatzaileen aurrean, eta musika ikustarazteko eta programazioa bebai bultzatzeko balio dau. Eta orain dela 4 urte, Amorebieta Etxanoko udala sartu zen ekuazio honetan, Gerediaga eta musika bulegoarekin batera, Musikagaz festival hau antolatzen. Eta hau aukera paregabea da, sortzaileentzako eta espazio berri bat haiek izateko. 10 talde paseten dire, baino aukera infinituak dauz. Eta hau da, sortzaileak ekiko daben beste bal. Festival honek emoten dotza da protopaketari, musika bulegoak egiten dauen jarduerari eta baita Gerediagak antolatzen dauen Durangoko azoka horri jarraipen bat eta zentzu bat beinatek esan dauen moduan. Eta horregaitik eskerrak emoten doguz geube. Kartel honetan ikustea da pro oholtzatik pasatu direzen 6-8 bat talde, guretzako arro izeteko momentua da, eta beste barik, disfruteu, euskal musika ezagutu, eta ia horrela lortzen dugun bultzakada bat emoteko. Eskerrak bebai, guztia profesionalitasun oso antolatzen dalako, bai artisten katxetak errespetatuz, eta behar diren baldintza guztiak bermatuz.